pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Adar bakar urdina. Jurgiri ikaragarri gustatzen zaizkio, Piarresek kontatzen dizkion istorioak entzutea. Asmatutakoak edo egitazkoak izan, ez dio inporta, bere irudimena egan jartzen duelako. Eta Piarresi izugarri gustatzen zaizkio, bere anaia txiki Jurgik jartzen dituen arpegiak, txunditurik entzuten ditu, berak kontatzen dizkion istorioak. Eta batez ere, trikimailu oso ona da, Jurgik azkarrago jan dezan. Eta nora alde egin zuen adar bakar urdinak? Galdetu zion Jurgik beinola, ipuina bukatu eta gero. Inork topatuko ez duen toki batetara, erantzun zion Piarresek. Eta handik aurrera, egunero, esaten zion Jurgik Piarresi, mesedez, Piarres, emaidazu arrastoren bat, adar bakar urdina aurkitzeko. Eta azkenean, Piarresek nahiko gogaiturik erantzuten zion, ados. Adar bakar urdina inork aurkituko ez duen toki batetara alde egin zuen. Lurreko mendi garaienera joan zen, han inortxok ere aurkituko ez duelako. Gau hartan, ametsetan, Jurgik eskalatzaile arropak jantzi zituen, eta lurreko mendi garaienera igo zen, adar bakar urdina bilatzera. Baina ez zuen aurkitu, eta goizean esnatu zenean, zapuztuta, honela esan zion Piarresi. Ziur zaude lurreko mendi garaienera igo dela? Gaur gauean, hantxe egon naiz eta han ez zegoen adar bakar urdina? Tira, agian nekatu egingo zen han egoteaz, erantzun zion Piarresek. Eta lurreko kobazulo sakonenean ezkutatuko zen. Han inortxok aurkituko ez duelakoan. Gau hartan, ametsetan, Jurgik espeleologo arropak jantzi eta lurreko kobazulo sakonenean sartu zen, adar bakar urdinaren bila. Baina orduan ere, huts. Eta goizean honelatxe esan zion bere anaia Piarresi. Ziur zaude adar bakar urdina lurreko kobazulo sakonenean dagoela? Bart gauean hortxe izan naiz eta ez dut aurkitu. Tira, erantzun zion Piarresek pixka bat estututa, agian kobazuloan
bakarrik sentituko zen, eta lurreko baso magiko batetara erretiratuko zen, beste adar bakar urdin batzuekin egoteko. Tristea da bakarrik eta familiarengandik urrun egotea. Gau hartan, ametsetan, Jurgik esploratzaile arropak jantzi, ekipo hartu eta lurreko baso magikoetan murgildu zen. Adar bakar urdina bilatzeko. Eta ez zuen ikusi, baina basoko zuaitzekin hitz egin zuen, iratxoekin jolastu zuen eta maitagarriekin abestu zuen. Baina baso magikoetako biztanleek honela galdetu zioten. Jurgi, zuk zertarako nahi duzu adar bakar urdina aurkitu? Nire maskota izateko. Eskolakidek eskatu egingo didate eta agian horrela, nire lagunak izango dira. Lagunak izatea alda zure nahirik handiena, ez duzu besterik nahi? Lagun pila bat izan nahi ditut, erantzun zien Jurgik. Baina lagunak izateaz gain, beste gurari bat ere badut, baina sekretua denez ezin dizuet esan. Bapatean zuaitzak mututu egin ziren. Iratxoak eta maitagarriak aienatu. Eta Jurgi bakarrik geratu zen baso magikoan. Isiltasun isilean, urratsak entzun zituen Jurgik. Eta arnasari ezin eutsiz, ezin zuen sinetsi ikusten zuena. Ze polita! Adar bakar txiki bat trostaka zetorren. Eta pixkanaka Jurgirengana gerturatu zen. Nire bila zabiltza, galdetu zion adar bakar urdinak. Bai, lurreko mendi garaienera igo naiz. Lurreko kobazulo sakonenean sartu naiz. Eta lurreko baso magikoetan murgildu naiz. Eta oraintxe, hementxe zaude nire aurrean. Eta poz-pozik nago zu ikusteaz. Erantzun zion poz-pozik Jurgik. Eta zer espero duzu nigandik? Galdetu zion adar bakarrak. Nire maskota izateko. Nire etxera etorri eta nik ondo zainduko zaitut. Ikusiko duzu. Adar bakar urdinak tristuraz erantzun zion. Baina zurekin joaten banaiz, hil egingo naiz. Hirian ez dago nik behar dudan janaririk, eta airea ez dago nik behar dudan bezain garbi. Baina esaidazu, zergatik nahi duzu ni zure maskota izatea? Eskolakidei inbidia emateko. Zuzara munduko maskota bitxi eta politena. Eta horrela, zurekin egon nahiko dute eta nire lagunak ere izango dira. Esan zion energia handiz Jurgik. Lagun asko izan nahi badituzu, horretan lagunduko dizut, erantzun zion adar bakar urdinak.
Eta une hartan, adar bakar urdina irrintzi oso luze eta berezi bat bota zuen. Eta ondoren, basoan, urtsintxak, untxiak, txoriak, urrundutako iratxoak, maitagarriak, dendenak kantari hasi ziren. Lagun asko edukiko dituzu zeure burua, onartzen baduzu bestei laguntza emanez, maitasuna eskainiz bihotzez. Jurgi zoriontsu zegoen, orduntxe konturatu zen, basoan lagun asko egin bazituen, eskolan ere egingo zituela. Eta esnatu zenean, Piarresi kontatu zion, azkenean lortu zuela adar bakar urdina topatzea. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapata? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jaitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jaitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Goiarea. Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Puxika! Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko.
Zer da? Eskua. Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Gerezia. Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Irratia. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate, tximista! Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados? Ba, marraztira!